Bueno, bai, hori zera, azkenengo atalera paseko gara, ustot berandutxu gabizela, baina, bueno, jokoteniari, bukaeri emoteko betiko moduen mai inguru antolatuko dugu, Arrobia, Tartanga eta Digipen eskolako irukaslegaz, eta untxetorko dire, gure gana, Itziar Alberdi Arrobiatik, Jenbar Masabal Digipenetik, eta Markel Ordoreka Tartangatik, orduen, bertora etorri eta dano batuko gara. Besterik barik ongi itorrian hori, saiatuko garena da txandaka berbaitzen, botako txue galderia, da barreka-banaka erantzuten, alandabe publikotik edozein galdera, edozein gauza bota gure baduzuen bota lasai, eta zozer organikoa ez, dinamikoa itzen saiatuko gara berton. Deno, eta behin, eskerrik asko parte hartzearen, eta hori ze, ongi itorri. Bueno, azkenien, itxaldizekaz, profesionalki edo voluntarioki bideojoko industrien lanetzen da bez pertsonan, ekarpenak, lanak ezagutu dugu, ezta? Oin, bideojokoen industrien etorkizune izan leikenari begire jartzeko guni da, ikaslien ikuspuntuek, egoerak ezagutzekoa, uste dugu azken finean, zuok zuri heldu jatzuela, apur bete, hemen aztertu dugun guzti hau, hemen ezagutu dugun hau dana, eta orduen, horren inguruen behiko duzula iritsizek, etorkizunera begirako itxaropenak, gogoak, apur bete, horren inguruen eztabaidatxu esortzi izango zen gure asmoa. Azteko jatorritxik asegureko neke, zuen buruek aurkeztute, holan labur-labur, eta ikasketa hauetan murgiltzeko zergatiz zein dan ezagutu nahiko genke, bideojokoen munduek erakartzen zaitxuen, beste zozegaitxik etorzarien, zuen ikastetxiten azizarien ibilbide hau ez, pauso honek emoten. Horren, labur bilduz ez, zergaitxik aukeratu zendu esan ikasketa hauek. Zuetxik hasiko gara, eta holan, burke bagoaz, eta. Bale, hola denori, ni Itziar naz, Markinatik nator. Eta ni betian izen ditut bideojoko guztoko, nire gurasok inoiz ez doztie prohibidu ez mobil barik egoti, ez PlayStation, ez beti dana egonda nire eskure, goratzen az txikitan itzenin beti guztetatela nire osaban etxera joti, zen zeuken Nintendo 64 bat, Mario Karteaz eta danakin pasetan genuen beti denpori, atzaldi, barrik, da azkenin bani hasi nintzenin pixkat batxillerra maitzen eta horiana neuen dudan, zeren niri beti estetikoki bideojoko asko guztabata, zelan sortzen dizen, historiak, idazti, montaketak, diseinuk, horrelako hau eta inoiz ez neban espero horrelako entorno baten lan eitxi posible izango zanik, zeren beti pertsona batei esaten otenin, zuzenan pentsetozu bideojokuk egiten dizela, esatu ziren, baina hori dana kodigu da. Horre bakarrik kodigo egiten di eta gero holan sortzen di gauzak. Da, egon nintzen pixkat udan batxierra maituztin ikusten, hemen sartu, bestin sartu, egon nintzen Gasteizko Unibertsitatea begiratzen, Madrilen, pila bat FP topa honitxu zen, da azkenin Arrobia topatze orduko, inskribidu da sorti eukireman antxe Arrobixan egoti, da ontxe antxena ikesten, da ondo posik, da goguaz urren gurti eitxeko. Zerrik asko itxiar, holan ritmo hau politxe jarretxute hartu batien, Beno, kaixo desnoi, ni Jenbar Masabal naiz, urretxukoa naiz, eta Itziarren antzekoa da nire historioa, gutxi gora bera, baina beti gustatu zait jokoetan ibiltzea, txikitan Nintendo DS neukan, eta gero Nintendo 2DS eukinuen, guia, eta ohikoa zen denok horietako makinak izatea, eta hasiera batean ez neukan pentsauta bideojokoak nola itentzian eta arten atletikan jutea ikastea, baina txillergoko azkeneko urtean burua bueltak ematen aukera aldatu nuen eta bilatzen ibili nintzen eta txiripaz Digipen ezagutu nuen eta beraien programa oso irekia eta oso zehatza artetan eta programazioan zela ikusi nuenean oso aukera ona iruditu zitzaidan zala
bertara apuntatzea eta nire burua aurkeztu nuen, portfolioa bidali nuen, eta azerta hoitzaten, eta pozik jarri nintzen azerta hoitzatenen, eta oso ondo prestatuta nagoela uste dut, eta gogoz nago maiatzan graduatzen naizenean industrian sartzeko, eta hori. Bueno, ni ez baina harin hau markatuko azta zuen nire euskerie, ez nago oso oitxute, baina, saiatzen naiz. Bueno, ni Markel naz, Gernikarra naz, 20 urte dekotez, eta ni sartu nintzen Tartangara, Tartangara bekarli non, eta horra sartu nintzen, nire interesa gehiago ez da hain sartu hunde jokuetan, bebai guztete jatez jokuek, eta ez dute sarratzen atiek jokuetan eta relakotan lan itxeko, zontxe bat ez dut sarratzen atiek eseri. Eta sartu nintzen Tartangaraz, niri gehiago interes eta jatez animazioak, bidekoak espezialki, baina, telebistadako eta hori dana, baina, sartena. Baina, pentsen eban, garrantzizio zela bebai jakitxe irudeko arloko gehizena edo nivel base bat ukitxe, uste dut garrantzizio zela, eta horregaitzik sartu nintzen. Eta, Igual, hau da betiko galderi, baina nik uste dut danok bizitzen dugule bideojokuen munduen edo inguruen lan etxeko gogoa, eta umetatik ez, eta beti uki dugu gurasoak ze pentseko dabe, familizek ze pentseko dabe betxien. Poto zen duen nien ez, hau ikeskot, ze iritsi, ze jaso zen duen. Nire partetik, nire gurasoak hasieran zeuden pixka bat ez larrituta, baina sorpresa bat izango balitz bezala. Zeren, ni bigarren batxillerra artistikoa bukatu ostian, normalean jentea pentsatzen duena da Bellas Artes unibertsitatera joatea, baina nik ez nuen bide hori egin nahi, ez nuen Bellas Artesen sartu nahi. Eta orduan hasiera baten da pixka bat txokantea zeren esaten duzu egongo dira aukera hortik urtetzeko enpresak topatzea erraza izango da, ala ez, edo zer gertatuko da ez baldin badozu ezer topatzen formakuntza bukatu ostean. Baina azkenean horrelako gauzak gertatzen dira, saiatu behar zara, eta azkenean ikusten du ikasten nagoena formakuntza hortan asko balio handia duela azkenean, naiz eta industria famatu batean hasiera baten ez sartu, baina gutxinaka zure etorkizuna zuk biltzen duzulako, ez? Hasiera batean, adibidez, nik egiten baldin badut jolas txiki bat edo, izan dezake kriston arrakasta da gero batek deitzen nau, ez? Igual ez da getartzen, igual bai, baina horrelako gauzak nire ustez probatu behar dira. Ados? Bueno, nire kasuan, nire gurasoak izaten arazoik jarri, nire burua aldatu nuenean ikasketak bideojokoetara zuzenduta zeudela esan nienean, nire amak esan zean, zuk hori nahi badezu, aurrera, zuk zure etorkizuna landu behar dezu, eta hori nahi badezu, aurrera, eta gustoko baduzu, zuk aurkituko duzu bidea hortaz bizitzeko eta nahi duzuna lortzeko. Nire kasuen horrelako zuzat izan zen, nire gurasoei esan txigeten nien bide artistiko bat joan nahi nuela. Ez hastien, madurez nivel bat dekie nigan, eta sorti aukidot beti koltsoi bat jarriko hostiela jausten bana zen, eta euren filosofize beti zen da esatie saiatxie, eta ez baten lortzen, beste guzan batera sartuko naz, eta hori. Bere eta posten azken finean, olako, ingurune positibo ekorra aukido duzu, garrantzitsu da, aurrera etxerekoan. Baina, etorkizunera begire jarri ezkero beste bilurretako bat, batzutan
ez da bilurre, inundik inera bez, baina da lana eta nun, ez, lan nun nahi txitokeko jatxuen. Zuek uste duzu, lehenengo eta bain, Euskal Herritzik kanpora urtetako asmoa esperantzarik itxaropenik deko zu etorkizunera begira, edo berton gelditzu nahiko zen duen zuen arloan, barrentxo zeinetan, bideojokuetan, emazinean, lan eitxerakoan. Niri pertsonalki gustatuko litzaidake kanpora joatea, baina gehien bat kanpoko esperientziak eta biltzeko niregan. Adibidez, Erasmus aukerak eta hori dana hartzean ikusten dut garrantzikutsuak direla, ez bakarrik beste leku batzuk mundua ezagutzeko, baina baita beraien teknikak, beraien pentsamentuak eta barneratzeko. Zeren azkenean zuk egin albaldin baduzu jolas bat mundu guztiak ulertu alduena, azkenean horrek impactu positibo bat daka pertsonengan. Orduan, niretzako bai joango nitzatekela kanpora beraien teknikak, beraien arrazoiak eta hori dana ikasteko, baina igual auskalo, igual gero bueltatzen az eta teknika horiek nik erakusten ditut hemen Euskal Herrian. Ados? Nik bi gauzak ez ditut deskartatzen, hemen dagoen enpresa baten lanitea edo estudio baten lanitea edo kanpoko estudio batek nahi kontratatzea eta hemendikan etxetik lanitea edo beste herri batea jutea, beste pais batea jutea lanitea, ez dut ezer deskartatzen, zeatik dena ateirekek dira, eta gustatuko litzaidake kanpora jutea, baina baita hemen lanitea, dena gustatuko litzaidake egitea, eta hori, dena gustatuko litzaidake probatzea. Bueno, bani, aukera okitzearen, niretzako ustot giza guzteko jaketela hemen gehatxie. Igual gaur egun ez jaten importeko jotie kanpora, eta igual guzteko jaten bai. Esperientzi ona alda izan. Baina, etorkizunere begira, ustot giza guzteko jatela hemen Euskal Herri zen gehatxie. Azkenien oso aguna hemen. Horitzak, azken, danok epatu duzuek itxegora barrin ez, eiatxula ardure kanpora urtetie, baina aldi berien, etorkizun luzera bere, peluzera begira, Euskal Herri bueltetie guzteko jatxuela. Horregi lotute, ikusten duzue berton industria honetan lan eitzeko aukeri, ez lan uste duzu dagoela egoeria industri zen, zuen ikastetxiek ez, badekiz loturak, beste enpresa batzukaz, egiten da elkarlanak, baina ze ikuspuntu deko zu ontsen momentuen edo... Bitu, oindela gutxi euki genduan galdera hori klasian eta gure tutoreak esan zigun lana badaola, enpresak badaudela, baina artista bat baldin bazara asko zailagoa izango zaitzula enpresetan eta sartzea, zeren artista gehiago daudela programatzaileak baino, orduan gehiago kostatuko zaizula edo artista bat baldin bazera trebetasun oso handia izan behar duzula enpresa batzuetan sartzeko. Eta bestaldean programatzen jakiten baldin baduzu, pixka bat errezagoa izango duzula, zeren demanda asko dago programazio aldean, edo hori da behintzat guri eskolan esan digutena. Orduan lan egiteko aukerak, nik usten du badaudela lan egiteko aukerak, erreztasun batzuk eukiko dituzula bata edo bestea baldin bazara, hori ja ez dakit. Baina nik uste dut lan egiteko aukera badaola. Usuntu horren baikorra, esken fina. Nik gutxi gora bera, berak esan duen bezala, unibertsitatean esan digute eta erakutsi digute eta enpresa batzuekin harremanetan gutxi gora bera jartzen digute eta ikusi dugunez badare aukerak bakarrik zure burua muitu behar duzu eta gauzak bilatu behar dituzu, praktikak iteko, badare, opzioak badare, baina guk nahi duguna zehazki, adibidez, bideojokotan artea itea zehazki, igual ez dago hain gustoko genukeko hainbeste, baina gauza da bilatzea edo zuk beste klaseko lagunekin edo estudio bat bilatzea eta edo egitea eta sortzea eta aukerak badare, baina bilatu behar dira, orduan, gutxi gora bera, badau merkatua, baina
Euskal Herria ez da hain handia, orduan mundu osoan gehiago da. Ados. Ni ados nago, eurekaz, uste dut mugitzen bazaren eta ona bazaren lana topeko zu, baina igual egize da erraztasun gehiago dagoela Espainia mailan topetie edo mundu mailan edo zer, Euskal Herri mailan baino igual hori ja apur begatzau dau, igual industri, eskasau dau hemen industrize, baina bai uste dut bai alda tope edo. Horren arire, ibilizari inoz bideojoku edo bestelako asokatatik, olako aurkezpenetan, ez gaur egun Bilbon big bera da, baina Euskal Herri mailan, estatu mailan gehiago antolatzen dira alakoak. Ez dakit horrek zelako garrantzizedekin zuentzat, hasi zarien ikusten zuen burua aurkezteko bideren bat bertan edo? Guri hitz egin ziguten pasadan urtean, youtuber bateri buruz egiten duela urtero birritan usten dut, egiten duela kompetentzia bat bezala, da ematen dizu animazio base bat, eta zu Blender mailan edo beste software batean egiten dozu zure animazioa, da dauz dana YouTubeen sartuta, eta gero hortik ematen dizute, usten dut diru laguntzak, eta ematen dizute tabletak, eta horrelako gauzak. Orduan, nik uste horrelako gauza jakitza edo, zean esan duzu lehenela, Gamescom edo? Gamescom, kongresuek hori da. Bai, horrelako gauzak eta oso ondo daude, ez bakarrik zure trebetasunak erakusteko beste, baina besteengan bezuk ikasteko. Orduan, ondo daude, nik usten dut eukin eskero horrelako aukeraren bat apuntatuko nintzala. Ados. Bai, nire ustez, bideojokotako festivalak oso garrantzitsuak dira, ez badia ikasle modun gauza garrantzitsuena, eta adibidez, unibertsitatean digipenen proiektuak egiten ditugu, animatzeko proiektuak eta bideojoko proiektuak, eta adibidez ni laugarren urtean nago, eta bigarren urtean eginda daukagu bideojoko bat, eta bideojoko hori aurkeztu genuen adibidez Animadebako festivalean, eta bertara joan ginen aurkeztea eta jokoa erakustea, baita ere beste festival askotan, eta baita ere egon ginen stand batekin pasako urteko big festivalean, eta oso garrantzitsua da kontaktuak iteko, industria gehiago ezagutzeko, eta jendea nola muitzen den ezagutzeko eta kontaktuan izateko industria barruan ja sentitzen zarelako, eta horrek eksperientzia handia eta oso enrichment. Aberasgarri dela azken finean, ez? Bai. Nire kasuen naz hartu hainbeste leku honetatik, pasan urtien poentzen bidera, ikusten konferentzia batzuk bebai, eta bestie gaurkoa. Eta jazta, baina, gehiago egoten dizenean, seguramente paseko naz baten bat. Ados. Ni nabil bakarre berotan, ez dakitz publikotik galderaren badeko zuen, donok mikrofon hartu nahi deu, bestela jarratxiko dugu, Barkada, dutzearen, zera, artista eta... Artista, hiru artista. Eta laugarren maila? Nau bigarren mailan. Bigarren eta? Eta bigarren maila. Hori, igual, artistak eukine hemen eta apurut nazkatute gauz, gai honegaz, askot larri komentea esango nekenik, baina adibin artifizialari heldu nahiko notxon. Batez be, bere pizue inoz baino nabarmena dalako, bideojokuen munduen bai, justo egunotan gabizen txuten, Square Enix edo Electronic Arts alako enpresa handizek adibin artifiziala gehiago erabiltzeko saialdiz, edo asmoa dekila etorkizunera begira. Zer iritsi, zelan irudikatzen duzu etorkizun hau? Niretzat nik adimen artifiziala urten zanetik, ni beti egonaz kontrara, adimen artifizialaren kontrara. Gehien bat pertsonak erabili izan dutelako aitzaki bezala, nik ez dakit marrazten, osea, adimen artifizialari eskatzen diot, eta hori da nire marrazkia.
Osea, niretzako adimen artifizialak egiten duen artea, ez da artea. Niretzako, pertsonalki. Zen ez daka bizi puntu hori, ez dago pertsona bat ematen diona sentimentu hori arte horreri. Osea, nik ikusten dute adimen artifizialako marrazki bat, da en plan, pues vale, ba oso ondo. Osea, orduan ni bai borrokatzen dudala adimen artifizialaren artearen aurka, eta gehien bat bideojokoetan, zen azkenean ja nahiko gatsa da artista bezala bideojoko entornoan sartzea, ba orain da askoz txarragoa, eta azkenean ez daki zer gertatuko den, baina horrela jarraitzen baldin badugu, azkenean artistaren hitza ere uste dut galdu egin daitekela. Berak pentsatzen duen antzekoa pentsatzen dut, baina nire ustez baita ere, adibidez, hasiera batean beldurra ematen zon inteligentzia artifiziala sartu zenean eta pila bat hasi zen erabiltzen eta edonon aurki zen ezakezun, baina adibidez nire ustez zerbait berria sortu behar dezunean artista bezala eta erreta zaude ez zaitzulako ideia berririk etortzen, ez dut gaizki ikusten inteligentzia artifiziala erabiltzea ez zerbait berria sortzeko, baina prozesuan ideiak izateko eta erraminta berri bat edo desberdin bat erabiltzeko moduan erabiltzen bada, ez dut gaizki ikusten beti artistak ideia hori garatzen badu, aldatzen badu, edo ez bada inteligentzia artifizialak egin duen azkeneko erantzuna azkenean artista horrek entregatzen duena, erakusten duena, eta azkenean erraminta modun erabiltzen bada ondo iruditzen zait, baino kontrolakin erabiltzen bada. Ez bada kontrolakin erabiltzen eta inteligentzia artifizialan dependitzen bada, ez nago ados, eta uste oraindik pixka bat borrokatu behar dela beran kontra, ez artistak ordezkatzeko. Nire bai ados nago beragaz, uste dut ezin dela gelditzu hau. Eta ez ja gustatzen nahi beste, baina uste dut azkenien erabiliko dela, artistan arlotan erabiliko dela, esan duen moduen, erraminta baten moduen, eta bai, esan duena, gero kontrol bategaz moldatzeko ematen duen imagena edo hori, hitzeko apurubet interesgarri zabaz, egiz esan inteligentzia artifiziala azkenien, zaitzen duzen marrazkizek eta oso generikoa die, ez die oso interesgarrizek, nik uste dut dolan erabiliko dela etorkizunien eta ez teko beldur askorik. Ezken finen, hau artistan, mundurako bideratu gula, baina programazioen mundu gauza bera gertatzen dela, eta arrisku berberak dauzela azken finien, ezta. Oiko legez, joko tenean euskeri da ardatza, ez dire bakarrik bideojokuek, hizkuntzien buruz sakon ibiltzen gara. Eta gai honen inguruen badeko zuen iritsi ezagutu nahiko genuke. Batez be, urtero egin dugun galderea, ia zuen zentroatan dauen euskerien presentzize, zer nolakoa dan, apurta aztertzeko zer nolako evoluzioa askundi egon dan hor, eta ez dakitz bakotxien egoeri ez lako dan. Arrobia ikastolan egiten dugu dan euskeraz, maizuekin hitz egiten dugu euskeraz, presentazioak egiten ditugu euskeraz, GDDak edo game design dokumentak dana da euskeraz, eta bideojokoak ematen digute pixka bat malgutasun hori, tituluak eta hori dana inglesez edo euskeraz egin, baina ez dizute punto gehiago emoten euskeraz egiten baduzu, zen hori izango zen un poco injusto, baina bai ematen digute aukera hori de nahi baldin badituzu euskeraz egin, egizu euskeraz. Eta hori azkenean laguntzen digu guri pixka bat ohitutzen interfazak eta hori dana euskeraz ikustera. Pixka bat zabaltzeko hizkuntza. Orduan ikusten dut nahiko ondo dagoela.
Nire kasuan, Digipen Unibertsitate Amerikarra danez, dena ingelesez egiten da, klaseak, dokumentuak, etxeko lanak dena ingelesez egiten dugu, horrela eskatzen dutelako, eta adibidez industrian gehienezko erabiltzen den hizkuntza delako, eta adibidez egiten diren proiektuetan, adibidez bideojokoetan, sartzen ditugun hizkuntzak, alditugun hizkuntzagotik sartu, zeratik derrigorrezkoa da jokoaren hizkuntzak sartzea ingelesa, gaztelania eta euskera, derrigorrezkoa da. Eta adibidez, nola unibertsitate pixka bat internazionalagoa danez, badira ikasleak alemaniarrak, txinatarrak, singapurrekoak etortzen dira udan, eta dibertsitate handiagoa dago, beraz, abanikoa askoz irekiagoa da hizkuntzatan, baina derrigortu egiten gaituzte euskera zitea, gaztelaniaz eta ingelesez. Eta oso ondo iruditzen zait. Oso ados. Bueno, eta otangan kasue da ikastetxe guzti, gradu gehizenek uste dut euskeraz dizela, baina justo nire irudekoa gazteleraz eta ingelesez da. Uste dut dala, ez nahu zigur, baina uste dut dala kanpotarrak etorten dizelako gradura, baina, badauz irakasle batzuk euskeraz dakizenak, eta nik eurekaz, adibidez nik bai hitzen dut euskeraz. Eta gero bai, gauzen eitzen proiektuek, joku bat gauzeitzen proiektu baten moduen klaserako, hori bai intentzio dekogu jartzeko euskeraz eta ingelesez bai. Osea que, bueno, justo gure gradue, jentie bai uste dut, kanpotarrak ez dakize, baina hemengoak dizenak batzuk badakize, baina ez da bere nahien berba, edo badakize, baina bera askorik, edo ez dakit horrelako kasu asko dauz. Aipatu duzu ez, ikastetxetatik jokuek ez, eta proiektuek euskeraz argitaratzeko ahalegin hori eitzen dabela. Zuen kasuen hori garrantzizkoa da, sustatuen bihar da, beste bueltat emoberiako. Zeran ikusten duzue euskerien presentzize bideojokuen edo industria orokorran egoera honetan, ingurune honetan? Nik usten dut beste hizkuntza gehienak bezala bere garrantzia duala. Lehenengo jokoa ikusi nuena euskeraren hizkuntza zegana izan zen Minecraft. Enekien Minecraft zekanik euskara hizkuntza, da geratu nintzen flipatuta. Da hortik aurrera esan nuen, Minecraft baldin bada euskeraz, beste pila bat dakate hizkuntza asko ez direnak hain ezagunak euskera bezala, zergaitik euskera ez dago bez hartuta. Ziur, ez gara asko euskara horrela bultzatzen duguna, da Euskal Herria bai da oso txikia, beste Europar hiriak, herriak ikusita, baina Poloniera baldin badau, euskara bebai, Bulgaria baldin badau, euskara bebai, ez dakit da, matea euskara jolastu nahi dugunei be aukera hori. Orduan ikusten dut egiten baldin bada, azkenean zu jokalari bezala hautatu aldozu, erabiliala ez, baina baldin badago, azkenean euskaldun hori baiten diguzu, bitu dago euskaraz. Ez dakit, ematen dizu como otra vibra. Osagoz. Berarekin ados nago, eta nik uste dut garrantzitsua dela, zatik nola askoz gutxiago garen eta nola hizkuntza txikia denez eta ez hain ezaguna beste hizkuntzak baino poliki-poliki euskara sartzen eta gehitzen proiektuetan nire ustez horrek laguntzen do euskara beste hizkuntzen maila berdinera iristea eta ez dakigu, igual EGT-ak jartzen do euskarazko hizkuntza baita ere. Bueno, nik ustot joku handi batek jarri duela joko euskeraz ikusi duten bakarra Minecraft dela ustot. Eta nik uste dut
euskerie bideojokuen industrien ez dago oso eskastxu dago, ez dago askorik, baina, bueno, esan duena, berak, azkenien, hemengo emprendedoriek eitzen da izena jokuek, enpresak eta horrek hasiko direz jartzen euren jokuek euskeraz bai. Beraz, bueno, eta igual Ameriketako euskera eitzen da zen bai, ez dakit. Hor, hemen gure buruen promo apurreten behar dugu, game irauntziatik saiatzen gara, apurrete zabalkunde hori eitzen, badibidez dipeneko jokuek, arrobiako tartakoak euskeraz dauzenak, hortarako dukogu euskarazko bideojokuen zerrendia, gaur egun behar da 2 bideojoku dukogu euskeraz, ez tiro horren bestez, bai eta ez, alde batetik ez, ia betero bideojoku gehiago kaleratzen dira. Bueno, gure aldetik ez beti saiatu izen gara horreri edapena da zabalkunde moten, ez? Ikusten badugu Minecraft euskeraz dauela, edo zuen ikastetxetako bideojokuek, zuen proiektuek, edo guk itxulitako batzuk, beste euskal garatzaile batzuk argitaratu dauzenak, horretan ari uren tokitxu emoten, erosteko eta partekatzeko bideek eskaintzen gabiz, ez? Ken finen, uste eguleko garrantzitsu dela horretan ari edapena emoti eda, ezagutzen emoti azken finen, ez? Askorik luzetu barik, barriro noa zuen gana, ez dakit, bakusen ideiaren bat, bai. Ia, zeuke esan dozu lehen, interesetan erantzule batez be bide animazioa, da 3D esabela ikeste, zeuek ez zeuek komenteu apur bat, zer da guzteko erantzuen nahi zeuek ikasketa gamaitzen duzu zen badako zue espezializazioaren bat edo buruen? Nik pertsonalki bai, justo azkeneko proiektu honetan, 4. kurtsoko 3D bideojokoaren proiektuan, sartu naiz bideojokoaren diseinuan, game design eta level designen, eta mundu berri bat irikitzait, eta asko gustatu zait, eta nire helburua da, igual, oraindik ez dakit, masterren bat daon, game design egiteko edo horrelako ikasketaren bat egiteko, baina gustatuko litzaidake area horretan espezializatzea. Bueno, ni dakat arazo txiki bat dela dena gustatzen zaidala. Orduan burua zehaztea gauza batean oso zaila egiten zait. Zeren hasiera batean sartu izan nintzen ilustrazioa egin nahi nuelako, portadak, menuak, UI eta hori dana. Gero sartu nintzen Unity da zanean, bitu programazioa ez da bain txarto. Gero modelaketan be gustatzen zait, diseinua, concept art, lighting, da, karo, da arazo nahiko larri bat, zeren maizuak esaten didatenean, bale, eta zen presatara bialiko dizugu praktikate egiteko. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Geratzen naz horrela begiratzen da dinot, libre dagoen tokiren bat. Da, bueno, orduan oraindik geratzen zait beste urte bat, pixka bat buruari buelta emateko, aber zerbait gehiago gustatzen zait beste gauza baino, baina momentuz, tximeleta bat bezala noa. Horti badeko zu beste ideiaren bat, beste zelantzaren bat? Txar bai. Itzulpenei buruz. Esan duzu, behintzat igipenen derrigorrezkoa dela iruzkuntzatan egitea jokoa. Nola prestatzen duzue jokoa gero itzuli alizateko? Adibidez, aipatu dute lehen kodea eta testua nahaztuta, fitxategi desberdinetan, ze programara erabiltzen duzue jokoa egiteko eta gero itzulpena egiteko? Bigarren kurtsoko proiektuan, bideojokoan, jokoaren genuen unibertsitatean sortutako motorrean, programadoreak intzuten motorra, eta gero Excel batean jarri genuen tekstu osoa, interfazekoa, sarrerakoa, botoiena, dialogoena, guztia, eta hori kolumna bakoitzean itzuli genuen pentsatuta geneuzkan hizkuntza guztietara. Derrigorrezkoak euskera, gaztelania eta ingelesa, eta gero alemana, turkoa, zatik badaukagu
klasekide bat turkoa dela, eta horrela hizkuntza guztiekin. Bueno, guri ondino ez dozkue azaldu zelan eitzen dan hori klasien, bigarren urtien gauz eta ondino beztakigu zelan eitzen dizen dialogoak joku baten, osake hori irakasleek esaskun azalduko eskula takin noz, baina nonos azalduko esku eta hinen bideko guk, osake ez dakit. Da, bueno, gure proiektuak orain arte izan dira individualak danak, eta horrek dekona arazoa da gauza pila bat investigatu behar ditugula gure kontu, eta gehienok ez dakigu dialogoak egiten, orduan gure jolasak izaten dira edo euskaraz edo ingelesez, segun pertsonak ze hizkuntza hartzen duen, baina hori nik uste dut ikusten dugunean nola egin opzioena eta aldatu hizkuntza eta hori dana, askoz errezago egingo dugula hori aldaketa. Baina, bueno, lehenengo ikasi egin behar da. Nola egin. Nik uste dut, zutabien hori adibideena dala guk eskertzen dugun, ez da? Baina txubetuko biltzen garela jokuek itxultzen eta testuek ataten, batxotan egoten dela horre kakanazte bat, ez dakigule nondik heldu bez joku itxultzen azterakoan, ez? Ez dakit mikro hortik pastan ikusi dut, baina ez dakit beste inok. Bale, Lanatzean galderan bat. Komentatzeko lo de euskaraz da gauze... Igual, parkatu den mikroa erabilko gol, badazpa, grabetako serien. Komentatzeko idiomak, konozitzen debena, zaten bazate Steam deben, da ikusteko txatak eta holan, hor txal da bera. Plan aldia filtra jokuak, Hori da, bai. Steam debera sartun barik be, ja Steamek berak badeko. integrata dauka. Bai. Eskontxoen, zonatzen jatan, baina nahi biratzen eta ez jata beratzen. Berez bilatzaien, sartun eskero jokuen bilatzaien, Steamek dekoz hizkuntza nagusi batzuk, hori, ez da, gaztelania, ingelesa eta bar, eta dekoz azpi hizkuntzak dizela bideo jokuena bakarrik. Hau da, Steamen interfaza bera ez da euskeraz, euskeraz dozen jokuek bilatzeko aukeri dau, garatzaileeko lan adierazi bada, ez da, jokue bera euskeraz badu. Horren, hori be garrantzitsua, beste horrela pauso badala uste dugu, ez? Nintendo eShopien edo PlayStation Storien edo alakotan. Hori da, bai. Holako beste plataformotan ez dau aukera hori momentuz. Orduan igual garatzaileek etzen dagoena euskeraz badekin jokue, deskribapenien bertan adierazi. Jokua euskeraz dau. Steamen behintzet badago aukeria bilatzeko zuzenien joku honek euskeraz doz. Batzuetan rollo bada, ze ez teki guztiz ondo jarritxe, orduen soinu bandak adibidez ez tekila testurik kontetan da hizkuntza danatan dauzela, horren euskeri agertzen da barruan, hori apurre bideratzeko, baina bai bada diresgarri ez, komentu dugunen ari de, euskeri edo beste hizkuntza gutxitu batzuk, kontuten hartzen hasi dizela garatzaileek enpresak, eta horri buelta bat emoten hasi dizela. Ez dakit hau bukatzen joate erren, igual zuek badeko zuen beste zer komentetako, zer aipatzeko gogoaz edo garatu zarena, ez dakitxe, eta ondo iruditzen badatxuen, beste inok espadako beste zer esateko polantxe bukatuko dugu, bai. Eskerrik asko tortxe erren, oso ondo gonda. Zuei, inbitatzeagatik, eta gu hemen harremana eukitagatik, eta txarla guztiak izan dira oso interesgarriak. Nik uste dut ni behintzat pertsonalki gauza positiboak eramaten ditudala etxera, eta jarriko naizela teknika barriak ikasten, osea, mila esker dan hori benetan, da, bueno. Gauza bera. Horiz, eskerrik asko da hori parte hartzearen, da, ja.